Astiar daue oinatin gorrixak urdinan kontra jarriko dituen desafixua inbiarreko lanak lau txingairu batia, trontzan, aizkoran eta ingudia altxatzia. Eta dana, Miguel Ángel Ibabe Agerre kirolsalia goguan. Ikusten zaugu, hemen desafixo ikusten zinen alde? Urdinen alde. Urdinen alde. Gertuko dituzu edo? Bai, kuadriakoan launak eta familixakoak eta... Eta zela ikusten dituzu? Oengoz aurretik. Ega, berzela. Ike dabitzen ez da makala, Ez. Txoko horra. Animoko zinek ezu? Kapo no ba. Bueno, zeu ikusten zaugu, hemen urrin xamar, ez da jente pila bat. Bai, jende, herriko gaztek izatea erakarpen handia dauke, eta, bueno, saseiko daude, eta ikuskizun politia ematen nahi die. Favoriton bat bai edo? Bueno, ez, nahi berdin zait. Sufrimentuare bai, ez? Hau gogorra da, eta ikuste dituzu baina igual ez daudela lehen bezain zailduk, eta esan duzu, bueno, baina gustora, ikuskizun politia ematen nahi die. Goikoen kontrako, basoan milen bon, utziz buru bako. Gitarrariak zorroz, goikoen kontrako, basoan milen bon, utziz buru bako. Aitortatik eta urko arregi, zuek gaur herrikiroletan ikenez, baina herrikiroli bertzua jarten, bai, zelako esperientzia? Bueno, diferentia. Goituta gauz protagonistak izaten, parte hartzen den ekitaldian jendia isilik eta guri behire hoten gaur lagun iken egon gara. Honek iken esplika guran, edo bueno, lagundu gura meintzat honek eta publikoan arteko loturi egin. Zela da samurraua, zuzenia zeu entzuten dauela, edo hola esplikau bihar hori? Hombre, nik uste samurra badala, normalian norbea dagoenean joko moduan eta horreik antaikia hemen ezkenian estimulo pila goten dien guruan eta zaiago izaten da bai, lekuan jartia, baita bertzuak ekartia. Baina, bueno, badakigu ze dauen holako plazatan eta gure aletxua jarten zeiatu gara eta nik uste niko politxo fandala. Nauko zinak egin, zeu behitea edo beto bertzolari komentarista lanetan? Nik bertzotan behintzat guztu goten ez. Zalditerea da behin, gure kontrako da. Baken bibarretzeko, hau ez da denbora. Jeronimo goraken, zoteka egongo da. Gerrarako izatuz, lurpeko aizkora. Jeronimo goraken, zoteka egongo da. Gerrarako izatuz, lurpeko aizkora. Bueno, Gorka eta Joaquin, lehengusua gaur talde gorrixian, ezta? Zela joan da? Bueno, hasieran ondo hasi gatzi, ingudiek eroso ondo hasi, baina, bueno, gero aizkoran nik uste pasadi eukirula eta hortxe pasaduzkoa, aizkoa pasaduzkoa. Denbora asko entrenaien? Bueno, entrenatzen 6 o 6 hori bukaeran, gero hasi gabona galdea hasi ginen, probaiten, gero hola, zer iso jarrega eskenengo irula baztietan. Desafixuan kontua zela urten zan, zeinek zu? Bueno, hainaitzit horrezan kuadriara, haitan omenez bolako herrikirol ekitaldi bat ditek gura bela,
eta poliki hasi ginen urte ziren entrenaiken, eta azkenean forma hoxe mucho desafio eran, me gusta oso proiekatu ala. Espero se viene beste gente? Ez, pentsatzen gradia beteko sala, baina hola, buelta ganean ez gen, espero, horren beste gente. Presiño mundu ben gehiago bani, boke mundu ben gehiago edo? Presiño pintu baita, Unien zian lasa joan baina ertuta hainbeste gente ikustekoan, presiño pintu bat, Urdu itxasunak ordontxe? Bai, ordontxe pintu bat, Gaur ez dakitena ese puntu arte emaitzak inporta botzu. Berez, ez da, importantina zen, ikuskizuna egia eta jentia, ikusi eixela, zela, errekirolak ez dela bakarrik eta lehizan ikusten denak, hola behaldala egin, herriko jentiek eta bata ez dien kontra desafio bat dina, baina benetan seixo hartu baik. Gaur hemen 3 ordu laurden inguru ibili izai, honek zenbateko nekeiek harriko dugu gero? Eusei hau juta zauzei? Juta, bisarko bisar nekea, bisar auketa gongo ya, eta astelenetik gaur espero mejora japatea, baina, poskia opinio dugu ya. Benaitz eta Xabi, zorionak, zeuek irabazte gaurko desafixoan. Bai, eskerrik asko. Zela zauzei, azteko eta behin? Bueno, ja apur bat pasau dira minutu batzu bukatu netik eta beteka dira eta pasauta eta pozik. Baina gozatzen azteko momentu horretan? Bai, hori da, ja behin lanak egin ja, nervizioa fandia eta hori ja fai pasaia jo eta gehokuak. Benaitz, hau dana, nundik sortzen da? Ze uste zeu zaiela, ez? Zeu eta zeura nahi zailan nola bai, hau martxak hartzen da behinak. Bai, errudunako, zango eke. Bai, ondala 5-6 urte edo gutxi gora bera ingeben gizaproban beste holako desafixo bat edo lehezokoan kontra gizaproba eta betidanik egondan etxia mentza errekirol zalia zen eta hori, zinmaz, betidanik egonda presente errekirolak, hainbeste ez, igual ikiako gara esan da, baina, bueno, eta nik kanpoan egon naiz ikasten eta beti ezaten gotzen itxeri ikasketatik bukatutakoan, oinatira etorritakoan ingo gebela zerbait edo eta bera ustaian fanentxakun eta berekin geukan ideia hori edo aurre ataratea izan da helburua. Eta ikusmina piztu da hau, bete da plazia. Bai. Espero ze behin? Ez, horre, egon ginean gizaprobanean jende asko egon zan, baina horre jaixak inguruan eusen eta horrek lagundu egiten dago. Eta gaur geukan horre urixa ingote ben, bai ez, eta azkenean egualde portau da eta horreak inbe eskerrak. Xabi, etorri zatzunean nahitz esatea, venga, ingo ditugu errekirol honek, ze pentsau zeben? Bueno, kuadrian oso bat aldetxo bat hori gizaprobatan ibili ginenak eta gurean ajoeben eta larri bezgen pentsau behiz esan da eta aurre egin geben urtarri otzaia parte horretan hasiko ginen eta momentu batzutan entren jau denpoa gehiago gutxiu baina atzeneko hilabetian nik uste gogor ibili gaela eta hemen dago emaitza eta nik uste dut ona baino oso hona izan dela. Koinatzen hemen batudan jentian horrengan, nolabait, errekirolengan dako interes edo afizio hori piztu izan abintzat. Ez dakit, seguru baino gehiago hori gaur sartu izagoela zehose barruan probaiteko hemen saio bugatu guztian ikustia ez dago jentia plaza gertu datu da eta txingak hartu, ingudia hartu, trontzia hartu, horde ibilia jentia probaiten eta bazatik gaur plazan danak izaniko izanga, baina emakumezkoa animo bezkeo, ezin jo beto, azkenean hau ez da gizonezkoan gauza bat, anondako da, eta igual urrengo baten zatik talde mixto maturten lekeo, gu behintez gaur ikusten egon dian jentei, guztu egonezkeo, animaik enxago ez, probaitia behintez, eta goia bakoitzan erabakizia. Zelari bosa? Ez da, kuarriokoa berotuta suponik jot. Ze betzau txatzu ez gaur? Zehose ikion duen ez, horren eskusiakin. Saia. Saia? Ni zati bat inot, zati bat itxeko lain baina danak itxeko igualez. Gaur hemen baina ikusi da, saletasuna behintza badago, errekirolekiko, o gaur behintzat piztu dala. Bai, igual mendik aurrea, handakat imaiten dian, danak gizonak, bat hartzen hori bai. Aber urringoan, ez da? Animau bakarrik. Aber urringoan emakumezkoen desafizua? Pixo gutxi garrizko igual bai.
Eskontza batetik beste eskontza bat urteten dela, desafixo batetik, aber desafixo gehiago urteten diren, Bueno, bate etortema pentsau emikoa, Habe, nolako desafixoa botate dozkun, da, ezetzik behintzat oin enek esango nik, gero ikusik biko da, baina. Bukatu da, Gorrixen eta Urdinen arteko desafixoa, baina ikusten duzue herri kirolak eurak, hemen ez dela bukatu, ikusle asko animau dialako, probaitera, baita ez da, ia hemendik beste zenbat desafixo urten dira.